Gaiz artistak zelango letrekin, gaur bi letra bikote kurioso ikasiko ditugu. Ematen du eie esaten ari garela, horregaitik justu eieren ostean ikasiko dugu. Ez da ji, baizik eta je eta tx. Da hor soinu finago bat euskaran daukaguna eta oso kuriosoa dena. Alde batetik daukagu ji, ju, jo, ja, je, eta bestetik txi, txu, txo, txa, txe. Ematen du berdina dena eta ia berdinak dira. Agian txi soinua suabeagoa da txe baino. Baina lehenengo eta behin, irakur ditzagun hemengo testuak. Lehenengo isilduko naiz eta ea zelan irakurtzen duzunzuk. Pausatu bideoa eta irakurri. Eta orain nire txanda. Lehenengo gauza, ea hemen zeo zer ikusten duzun, nor den protagonista hemen, non dagoen, eta zein den protagonista hemen, bai? Eta orain hasiko naiz. Mali onddoak batzen zebilen, eta anjere bat ikusi zuen. Ipotx anjerea. Pottoka bat dabil osaba bittorren larrean. Txipi-txapa pottoka, poliki-poliki, nigana hurbildu da, pitxinka-pitxinka. Eta beno, ez dizuet esan, baina de gogoratu ez da, buelta gora eta bera, bustana. Buelta gora eta bera, bustana. Eta te, gora bera, bustana, marra. Gora bera, bustana, marra. Ezta? Eta beno, bentxe zeo zer asmatzeko, zuek primeran egingo duzuen, ezta? Maliren amak Maialen du izena, non dago hori? Eta bestea, onddoak udazkenean hazten dira. Eta gero hemen esaldia kopiatzea, ezta? Baitz berri batzuk, nik behintzat bat esan nahi dizuet, ezta? Pottoka zer den. Pottoka da hemen daukagun zaldi arrasa bat, ezta? Agian baten bat ikusi duzue. Ja erakutsiko dizuet, ze aurreko gunean urduinan, bati argazki oso polita atera nion, begi urdinak dituena. Eta gero bestetik ipotxa. Ipotxa, ipotxa edo, bueno, iratxoa ere esaten dugu, ezta? Eta bukatzeko ipuina. Jarriko diot zuma ipuinari zuek hobeto ikusteko. Hortxe da. Begiratu nortzuk agertzen diren. Pausatu bideoa nahi baduzu. Hala, zumarekin apurtu dut. Venga, trampak egingo ditutzuk hobeto ikusteko.